Atzaldeon! Entzuten da? Bai? A ber, hemen eskinan zazienok. Bueno, horrat entzuten da, oina ez da hau. Bueno, atzalde ondan hoi, eta agora Aramaixoko jaixak. Azkuakin zabaldu gen denboraldisa, eta gantzakin bukatuko dugu urtia. Eskerrak festak dauzkogun momentu batez ardurak eta penak azteko. Eskerrak festak dauzkun lagunekin egon eta lagun berrisak itxeko. Festei eskerrak, 3 egunez, eskaintza kultural anitza dauku, eta dauko edozeinek aramazte edo heldu, danok topatuko dugu, hemen bizitzeko aukera itxia bera, herrisa itxia da. Elkar zaintzia, herrisa itxia da, edo egunero, bizilagunari zer moduz dauen galdetzia be, eta erantzuna, pazientzia zentzutia, herrisa itxia da. Herritarri gabe ez dago herririk, eta herririk gabe ez dago Aramaixoko San Martin jairik. Kontestu honetan, datozkigu aurtengo pregoilarisak. Ez dakitzuen, baina atzeko pleno aretua jentez beteta daukogu. Aramaixoko elkartietako partaideak bildu ditugu bertan. Kultura, kirolak, euskera, natura, auzua edo bizitza erdigunean jarriz, lanian egunero lan itxen dauen pertsonak. 30 bat elkarte dauzku Aramaixon. Eta hori da eskertu nahi duguna aurten. Nor bere borondatez, eta norberarentzako denbora eskainiz, herrirako lanian eskaintzeko borondatia. Elkarteri gabe ez dago herririk, zuek itxen dozu herrisa bizigarri. Kontziente gara, zuen jarduna sarri nekegarrisa izan daitxekela, eta denbora eta dedikazio asko eskatzen dauela. Eta hala ere, hor zazia oindik. Eskerrik asko lanian jarraitziagatik. Jarraitzu itxen dau, Jaixak eta aldarrikapen egunak ardatz hartuta, zer izango zen Aramaixoko Santageda, Bertso Eskola, Trikipandero eta Abesbatzari gabe? Zer izango zien martxoak 8 eta azaroak 25 Iturzuri eta talde feminista gabe? Igandiak tristiago izango zien zineforumin gabe, eta astegunak lagunkoian irteerari gabe. Eta auzuetako eta ermiten jaixak zer izango zien auzo alkate, auzo edo soziadietako junta gabe? Zer izango zen Eguzkierri parrok eta Andramaixako ospakizun ezberdinak kofradisa gabe? Eta Loragarri azoka Aramailurri gabe? San Martin jaixak zer izango zien Trikipandere, Bizente Goiko etxea, Alaiak, Papargorrin showa, txistulari jubilatu elkartian laguntzari gabe? Eta jaixetako kiroletako egitara ura pasata, gaur ilintzako pelota partida, Bixarke joorkeixa, eta aurten nobedadez, 3 txirlo elkartian lehiaketa barik, eta tiroplato lehiaketa zer izango zen kurtzeta gaingabarik, eta txosnarik ez gazte asambladari gabe. Behin uda pasata, rally esprinta zer izango zen azpiko razin barik, eta Aitorrarana hori xoli gabe, jaixen lista maigabiakin jarraitzuz, gababaltza txirritolakin lotzen donik. Eta sagardo eguna asebarik ze izango zen? Iazko Aramaixo bizi eguna, bizi eguna, zer izango zen Aramaixo bizietan zerkitalde barik? Eta olentzeron etorrera zer izango zen guraso elkarteri gabe? Aramaixo bizigarri txendozu elkarteo benetan, eskerrik asko. Pleno aretoko pertsona danak ez diez balkoian gabiltzen. Eta 5 elkarte lan zailan ostian gonbidatu ditugu balkoira. Alaiak jubilatuen elkartia, torri, Aramaixo Tropikaleko Gazte Asamblada, zer izango zen herrisa gazterik eta jubilaturik gabe. Aramaixo bizi, eskerrik asko, azkenengo urtietan batzutan bide lagun eta beste batzutan xaxatzaile izateagatik. Aramaixo pelota elkartia, zer litzateke Aramaixo pelota hotxi gabe. Eskerrik asko, atzaldero, ume eta gaztetxoak pelotari emuden jartzia gaitxik. Eta azkenik,
Eta azkenik, auzo alkatien ordezkari, Arrako auzo alkati ekarri dugu. Iker, urte luzetan auzoan ordezkari. Zer litzateke... Zer izango zan Aramaixo, Ibarra edo Kalia... Aramaixo noski, Ibarra edo Kalia baino gehiago da. Bueno, bukatzen abi. Eskerrik asko auzo alkatiei, izandakuei, gaur egunguei eta etorkizunekuei auzoak txukun eta bizi mantentziarren. Txalo zaparrada bat, herrixan elkartietan eta norbanako gisa bebai lanian dabitzen guztixei. Eta onja bai, nire aldetik nik bukatzeko, jaixetan zaindu zaitxezien norberak bere burua inguruko pertsonak eta ez ahaztu herrixabe zaintziaz. Gora elkartiak eta gora San Martin! Bueno, atzaldeon Aramaio, eskerrik asko gerturatu gaitxik. Gure aldetik, pelota elkartetik, eskerrik asko eman dozuen babes guztia gaitik aurten. Eta, lortu izatea talde polituan eta gero eta gehiago, así que gora Aramaio eta gora San Martina. Gora Panxa! Ez, eonik ez!
sasoia, badatozela San Martina. Eta San Martinekin, etorri naz, Anbototik bera. Bai hori zen. Urtero morue, jetxinaz, Anbototik. Jetxinaz zuen artian egoteko, egun honek pasetan. Urte osoa pasetan dut, handi, gaintxoetatik zuei begira, Aramaixoi begira. Eta pozarren nator, pozarren. Eta ez nator bakarrik, lurreko izaki guztiak ekarri ditut nire atzetik. Aramaixo! Zelako ederra plaza holan ikustia. Benetan baiet. Lurreko izakiok, antxen ibiltzen gare zegoei begira. Izakiok sortzen dituzuen desorekak, tarteka, seinaleak bidatzen dutzuegu hartarazteko. Eta gian ezarie beti konturatzen, baina bai hortzen gaz. Gogoratzen alzarie, Ganboralde onduan, azen horako burdinezko zutabea altxatu zen egun batez. Eta gogoratzen alzarie zelan egun batetik bestera bezargitzu zen. Neu izan nintzen, bai benetan, kobazuluan daukotan bazter baten txatarra guztia. Ez dakiz errin be. Baina hori arginokon, etzan posible, zeitzen zeuen mendixen alako tramankulu batek. Lurreko izakiok memoria luzia dauko. Eta korda hogitzen, zelan, garai baten, jainkoan izenian be, lurrak eta zeruak bat itxen gaubien lekuan, tontorgainetan gurutziak altxau ziren. Lara, zein da hon ba jainkoa? Nor gurtu gurera, zeinen atzetik ibili. Oso botoretsua izan bida, 200 metroko aizerrotak nahi baldin badituzte mendi gainetan. Baina pozik gaz, lortu duzuelako horreitanak urrun bidaltzia. Ostakitz Oslora, ero Madrilera, ero Euskalonora. Baina adi egon zaitezte, adi, agertu leizke beste batzu du. Eta zaizurixa, ikusi aldozue, zeinen arro, egalak zabal, pozik gau berabe. Da seinaleak asko bidali dotzuegu, guzuekin gaz. Ez alzariak horretan, itzalaldixaz. Bai, peninsula oso argindar barik geletxu zanura. Neu izan ditzen. Bai, neu izan ditzen. Zanaben rin-ra. Oera, argin jarra. Kazetako, zango zuen. Bagel ditzeko, pausatzeko, da pentsatzeko. Ia zen mundu guro duzuen. Mundua mundu izateko. Da bizitza izaten jarraitzeko. Baina danondako. Ara, baina Aramaixo, nere kutsuna da? Aitortuko zuet nere kutsuna zarie. Da horregatik eukizinuten argin jarra, bai oixe. Zeuste zinuten amo generalaria zala, baizea. Neu nitzen zuek danak zainketan. Zebeste labe, nahikoa egurre moten dotzuek okidanetatik. Eta zuek gure kutsuna zarie. Basoko eta menditako izakionak. Ekosistema ederra osatzen duzu ezuik denok. Hemen zazienak, joan zarienak. Aurten batzuk izan dira, bizitzai agur esan dotzienak. Aramaixoan den. Bai, eta eurak gogoan ditugu. Eta lurrak hartuko ditugu oso. Eta baita aireak be. Eta jaio berrixak. Horrik ospatzen ditugu mendipuntan, bai horixe bizitza bakoitza, horren beste alaitzen gaitxu. Baina gutxi dia, aukeran. Eta entzun dut etxe bizitzakin, arazo latzak dituzuela. Danik behin-behinean eskintzen dutzuet inguruko gure kobak.
etor zaitezte. Eta izango duzue, udan freskotasuna, eta neguan epeltasuna. Eta egun bizitza ibidea bai horixe. Ara maixe barro, gozatu jaixetaz, bizitza ospatu inbiogulako. Eta gozatu aske, eta gozatu errespetutik. Ni zuen artian egongo naz, badakitzue transformatu itxena zela, ezta? Eta edozein lagun bueltan daukotzuela, kontuz, behar bada nildeu izango nazta. Eta zainduko zaitxustet, eta zainduko zaitxustet. Eta goxo izan nahike, baina mendeku gozea izaten dut bebai. Beraz, gozatu jaixak. Euskeraz, nola bestela ulertu Mari eta gainontzekoa. Imaginatzen aldo zuen Mari, erderaz, ez ba? Ba euskeraz, eta gogoan izan, zapaldutako lurrak, zapaldutako herrixak, zapaldutako gorputzak. Jaixetan gazara maixo, kantuen eta dantzan itxeko denpora, eta kantuen agurtuko zaitxuste. Zuaitzak zuaitz izateko, itxen ditu aleginak, adarrak zerura jasoz, eta sustraitu zainak. Alaxe behar du herri batek, lurrari lotuta oinak, hortze mugekin amestuz, ta eraiki bizitza duinak. Nor zarazu ara maixo, zeintzuk zure naita ezinak, ez bada zure herritarren, kezka mingalderan grinak, auzolanean hainbeste, pertsona prestu atseginak, balion jarri eta zaindu.